Gasteizen jaio zen 1844. Esploratzaile ospetsua izan zen. 1869an La Exploradora elkartea fundatu zuen. Afrika zuen gogoko eta bertara hainbat espedizio burutu zituen. Afrikako mendebaldea aztertu zuen. Lurralde haietan baitzegoen bere ustez etorkizuna. Euskal Herrian trenbide sarea osatzeko ikerlanak burutu zituen. Astronomia eta argazkigintza ere jorratu zuen, tresna berriak sortuz eta ikerketa bereziak ahalbidetuz.